Txorrita eskolako laugarren mailako ikasle baten aita naiz, eta behartako ama eta aita askoren gisa euskarari du erronkan parte hartzea erabaki dut. Hartutako erronka izan da, guraso eskolako eremuan, gure artean, bai euskaldun zarren artean, bai euskaldun berrien artean eta bai euskaraz ikasten hasi diren artean, euskaraz aritzea. Ez da erronka makala, baina garrantzitsua iruditu zaigu erronka honi eustea. Hoen arlo personalea pasatea berriz esan, nire kasuan pauso handia eman ditela, ze lan handia suposatzen dela kontrolatu nahizela, ze joera handia daukanik euskeraz ondo ulertzen ez duen jendeakin, nire erosotasunagatik, erderara pasatzea. Balorazio orokor bat egin gabe, ni behintzat potzik nagoela eta aurrera jarraitzeko prest.